bueno, como empezaba a decir eso, yo voy a empezar haciendo una pequeña introducción, voy a hacer unos cuantos comentarios en euskera y después vamos a ir entre José Mari y yo turnándonos, presentando varias partes de nuestro trabajo en castellano. Orduan, bueno, hori esandako moduan, mi esker banatuko lagunei, mi esker danei etortzagaitxik, bai Jose Marintza bai niretzat ohore bat da, hemen Iruñan egotea eta aurkeztu ahal izatea gure ikerketaren emaitzak. Guk aurkeztera gatozen lana ikustera duzuen nahiko totxo da, horrela Gipuzkoako Foru Aldundiak finantzatutako ikerketa baten ondorioa. Hau dana urte bateko lana izan da, la reducción del tiempo de trabajo, una propuesta para reducir el desempleo. Eta hain banatuko txuet, pasatu alba duzu mesedez horri batzuk, hemen aurkezten da gure ikerketaren eta artikulu bakoitzaren autoreak eta gaiak, ez? Artikulu guztiak dira eskuragarri interneten, eta bueno, bakarrik sarrera moduan esatea, hori guretzat aukera oso polita da etortzea Iruñara, Nafarroa, aldaketan Nafarroan parte ahal izateko zuen egunerokotasunezko eztabaidan eta aurkeztea, azkenean bai Gipuzkoarako egin dugun ikerketa baten emaitzak, pentsatzen dugulako erreplikagarriak direlako Nafarroan edo hainbeste eta hainbeste lekutan planteatzen den banaketa distributiboaren inguruan hausnarketa makroekonomiko eta hausnarketa sindikala egin ahal izateko. Azkenean guk egin ditugun kalkuloen arira ekonomia kapitalistetan gertatzen den gatazka distributibon barruan kokatzen dugu gure hausnarketa eta banaketa distributibo hori esan nahi duena da ekonomia kapitalistak egunerokotasunean urtez urte sortzen da bezen produktibitate igoerak planteatzen da norentzat da produktibitate igoera horiek ea izaten badan kapitalistentzako edo izaten bada langileentzako. Eta orduan horren inguruan bai ni ikuspegi orokor batetik planteatuko txuet reducción del tiempo de trabajo perspektiba historika bat eta gero poliki lehenengo Jose Marik aurkeztu ingo txue Gipuzkoako lurraldean egindako ikerketaren lehenengo emaitza orokor batzuk, banaketa distributibo horren ingurukoak. Gero, hirugarrenez, nik planteatzuet harin ikuspegi sektorial bat, hau da, ez da gauza bera reducción del tiempo de trabajo egitea metalurgian, administrazio publikoan, ostalaritzan, servizio sanitarioetan, eta horren inguruan barduan arlo sektorialan be negoziazio kolektiboa desberdina da sektore batean edo bestean, ze makroekonomikoki kapitala eta lanaren banaketa eta osaketa sektoriala desberdina da leku batean eta bestean, eta orduan datu horren hausnarketa sektoriala bat ingo gutita batean, eta bukatzeko Jose Marik ingo deu proposamen batzuk, ez? Propuestas, uste dut artikuluaren izena, eta bukatzeko Jose Marik ingo deu propuestas de reducción del tiempo de trabajo en Gipuzkoa, azkenean hori bakarrik da aurkezteko mekanika orokor bat, nola da, planteatzea, prospektiba bat eitzea Gipuzkoarako, ez Gipuzkoa dalako leku berezi bat, non lan banaketa posible danik, baizik eta, guk egindako lehenengo atine edo lehenengo saiakera batean, nola, bai Nafarroan, bai edo non, planteatu aldan proposamen bat, empezando a andar, horrelako proposamen bat egin ahal izateko, prospekzio bat, zenbat lan ordu askatuko diren horrelako reducción del tiempo de trabajo bat aplikatu. Hori da pizkatxu bet marko orokorra, eta hori bakarri bukatzea aurkezpena hori zuei eskertze etorri izatea, eta ea egun osoan zehar eztabaidarako aukera izaten ditugun, eta gero bai zuentzako eta bai zuen erakunde sozial edo sindikalen barruko eztabaidetan ea lagungarria izaten diren guk hemen planteatutako hausnarketak. Como